Kaixo, Marta. Kaixo, Eugeni, ze moduz? Ondo eta zu? Ondo, hemen, posik, hemen zurekin grabazio hau egiten, bai. Nire irakasora da, Bai. así que maila eman behar dut. Nik ere, ez? Biek eman beharko dugu. Marta luzan Bilbokoa zaba, operazioa, baina askotan entzun dizut ez dakizula nungoa zaben. Bai, Bilbon jaio nintzen, orain dela 52 urte, baina egia da gero leku desberdinetan bizi izan naizela. Eta orduan, uste dut leku bakoitzetik zerbait hartu dudala. Orduan, nongoa naizen, esango nuke momentu honetan Hernanin bizi naizela, eta niretzat garrantzitsua izan direla, bai, Bartzelonan pasatutako denborak, eta horrela. Orduan, hori. Bilbon jaio zan, eta Hernanin bizi den pertsona naiz, eta beste leku batzuetatik, gauza asko baitu nire barnean. Baina soziologia ikasi zenun zergatik. Hori bai, galdera ona da. Uste dut zerbait berria zelako, berez, egon nintzen bolada batez filosofia ikasi nahi nuela, behitu, orain hemen bukatu dut, ez, filosofia fakultatean. Filosofia ikastea pentsatu nun, beste momentu batean ere itzulpen gintza, eta gero justo soziologia jarri zuten lehioan eta pentsatu nun, behitu, interesgarria da, eta hoxe egin nun, bai. Eta posik, egindako hautaketarekin. Baina ez da izan nola, txikitatik jakin nuen, ez, txikitan izan nahi nuen marinela. Ez, orduan, gauza horiek, bai. Zer eman duzu soziologia ikasketak pertsonalki zer balore eman duzkizu? Nik uste dut soziologiak bai albidetzen duela dela, ez, gauzei begirada kritiko batekin, ez, hurbiltzea. Eta nolabait gure gizarteari buruz, pentsatzea eta gauzak beste modu batean izan daitezkela irudikatzea, oso ez dakit, ez, normaltzat jotzen ditugun gauza horiek beste begirada batetikan, ez, pentsatzea edo. Eta, horretaz gain nire kasuan enplegu bat eman dit, ez dela gauza gutxi, ez? Bai, ez dakit, uste dut momentu batean enplegua demografiaren bitartez lortu nuela, baina egun soziologialen arloan aritzen naiz, ez? Naiz eta antropologoekin lan egiten dudan batez ere, ez? Soziologoekin eta antropologoekin. Zure garaian ez dugu esango zagarenik, zergatik gaztea zeltugu, Marta, baina zure garaian ez zegoen gradua mailerako lana. Ez. Ni berez egin nun, uste dut noiz baita aipatu dizu dela, nik egin nuenean soziologia lehenengo maila, orduan lizentziatura zan, 5 urte ziren, bakarrik zegoen lehenengo maila. Orduan, gurekin, nolabait soziologia lizentziatura juntzan gurekin garatzen. Bai, gu lehenengo mailan gendenean lehenengo maila zegoen, bigarren mailan gendenean lehenengo eta bigarren maila, eta hola. Eta orduan ez zegoen gradua mailerako lanik ez. Ez genuen horrelakorik egin. Nik bai egin nuela, gerora doktoregoa egin nuen Bartzelonan, eta hor egin nuen gauza bat deitzen zena tesina. Orain mastera mailerako lana dena edo hori. Eta horrelako bi egin dituen. Arazo batzuk direla medio ez bat, baizik eta bi, ez? Eta bai. Demografia izan da soziologiaren barruan gehien jogatu duzun gaia Bartzelonan zer duzuko esperientzia. Bartzelonako esperientzia oso ona izan zen, zentzu guztietan, ez? Oso ona gauzatzuk, denetarik, ez? Baina oso intentsoa, ez? Hor utziko dugu. Orduan egia da 8 urte zegoen nintzela gutxi gora bera, horietako asko gehienak
Centre de Estudis Demogràfics delakoarekin hor lotura desberdinekin hasi nintzen. Orduan gradu ondo bat zana, doainik zirenean, Europar Batasunak ordaintzen zituen, ez? Orain masterrak diren hoiek, eta horra junginen berez, nirekin gure klaseko 5 edo junginen, bai? Eta lau hori egitera eta beste gauza bat egitera. Eta orduan, nolabait, ikaspenei dagokienez, intentsoa izan zen, ez? Bo 6 ordu klase egunean, katalana ikasten hasi nintzen, hor, eta demografian murgiltzeko aukera. Eta gero egia da, bueltan nintzela ona, baina berehala deitu zidaten, eskaini zidaten beka moduko bat, eta gero zentro horretan, ikerketa zentro horretan, 6 urte egon nintzen lanean, eta gauza asko ikasi nituen. Egia da ere, lan egiteko modua, hor gauza batzuk, uste dut gaur egun ez nituzkela onartuko, baina egia da asko ikasi nuela. Ez bakarrik demografiari buruz, baizik eta nola egin ikerketa taldean, eta baita ere nola esan gauza batzuei esetz, ez? Edo saiatu mugak jartzen gauza batzuetan, ez? Baina ez hori bakarrik, ez? Ni jo nintzen Bartzelonara bizitzara 83. Urtean, justo olimpiadak pasa eta gero, eta 80. hamarkadan Bartzelonan gauza asko gertatu ziren. Okupazio asko zeuden, movida pilo bat zeuden, eta orduan, hori uste dut dela nire bizitzan lo gutxien egin dudan garaian, egoten ginelako asanbladatan gaueko ordu txikietara arte, eta ni gero hurrengoan lanea, Centre de Estudis Demográficos joten nintzen lanera. Baina oso urte gauza asko, lagun asko egin dituen, oraindik kontserbaten ditudanak, eta gauza asko ikasi. Ez bakarrik demografiari buruz, baizik eta bizitzari buruz, eta gizarteari buruz ere, ez? Beti leku saldatzeak, badirudi Katalunia eta Euskal Herria oso antzekoak direla, baina nik esango nuke, badaudela aldeak, ez? Eta beti aldatze horrek emate izu, beste errealitate batzuk ezagutzeko aukera, beste hizkuntza batzuk ezagutzeko aukera, beste pertsona batzuk lagunak egiteko, eta beti, horregatik esate dut ere ez dakidala nongoan naizen, ez? Ni ez nintzelako ni izango, Katalunian eman nuen denbora hori, ez? Han pasa izan ez banu, ez? Eta, hori. Baina hemendik jo nintzenean, ni banengoen, ez dakit, 13 urte nuenetik beti egon naiz kolektiboetan, eta orduan jendea ezagutzen nuen Katalunian, eta ara jo nintzenean, hasi nintzen, ez? Aurretik ezagutzen dituen kolektibo horietan parte hartzen, eta beraz izan ziren oso urte intentsoak zentzu askotan. Gero, doktoratutza etorriko zen, ez? Bai, egin nuen, Antxe, Centre de Estudis Demográficos bertan, egin nuen doktoratutza, eta tesia defendatu nuen 2000. Urtearen bukaeran. Bai, egia esateko hor egin nuen gauza bat, pixka esan zidaten, juteko beste bide bat topatzen edo, orduan eskatu nuen doktorego ondorengo beka bat, ez? Orain kontratuak dira, baina momentu horretan bekak ziren, eta momentu horretan eskatu nuen gaur egunetik ikusita, edo igual jendearentzat harrigarria izango da, baina izan zen eretzat une sail bat, gauza arrazoi desberdinengatik, eta orduan eskatu nuen doktoretza ondorengo beka bat EHU-ra etortzeko. Eta orduan nolabait tesia defendatu behar nuen, beka ematen zidaten jakin aurretik. Orduan tesia defendatu nuen urriaren bukaeran, eta berez izan nintzen lehenengo guk egin genuen doktorego programa berezi bat, zela giza geografia barruan, baina demografia, eta ni naiz doktorego horretako lehenengo doktorea, ez? Eta hortik 2 hilabetetara
buelta nintzen ez, etorri nintzen Bilbora bizitzera berriz. Ze ez, Berriz. bai, olako doktorego ondorengo beka bat izan nuen, eta, bueno, holaz izan nire ibilbidea Euskal Herriko Unibertsitatean, irakasle moduan, ikertzaile eta irakasle moduan, eta ordutik gutxi gora bera, kenduta 9 hilabete, edo, bueno, urte bete eta piko, pues, aritu izan naiz irakasle moduan. Batzutan, beste leku batzutan lanean ere. Adibidez, Feliz Likiniano kultura elkartean liburu denda geneukan, liburu politiko denda bat geneukan Bilbon, eta hor ere aritu izan nintzen kontratupean, bueno, militatzen ere, baina kontratupean hilabete batzuk, eta bolada batzutan tartekatu nuen, ez? Liburuak saltzea, eta kolektiboko lan hori, eta unibertsitatekoa. Eta urte askotan ibili naiz Leioa, egia esateko, kampus guztietan egon naiz, 11 urtez ordezkoa izan nintzen, benetazko 11 urtez, euskeraz erabiltzen dugun adierazpena, ez? Eta orduan bai, leku fakultate askotan eman izan ditut klase, eta bueno, egia da azken 10 urtetan batez ere fakultate honetan nagoela, eta orain hemengo langilea naiz, eta Leioara juten naiz tarteka, baina, bueno, hori, hementxe ibiltzen naiz batez ere. Posik, gustatzen zaiz fakultatea. Bueno, mira eskatzea upaitzagatik benetan. Mila esker zuri, zure famatuen blog horretan egoteko aukera eskaintzeagatik. Miraleko diego, agur bat gube ikusi. Vale, agur, oso ondo izan.